Ze momentutan usten dio batek gaztia izatiai? Aber, ze esatezun? Bueno, ba... Beteta daude. Kontu korrontian zerga bat igual dakasunean, eta esate duzu zerga hau zergaitik. Eta bankura ditze duzu, eta gaztea ja ez izateagatik, adibidez. Bueno, Bale, hori. Gazte txartela bukatzen zaizunean esan nahi duzu? Bai, adibidez. Ba, hartu, porque ni ja ez dakat gazte txartela, eta ni gaztia nahi. Ez neu... Ai, piztinetara, etorri gara, nola da? Zeu bakasun diokan? Bakizun noiz bihurtzen zaren nagusi helduen ozahar. Blaira! H2O. Ez que hori ezin da esan, ni gazte txartelik ez dakat ja. Bakizun noiz hartu zaren, gora bihotzak zuzentzeko eskatzen dizutenean. Uxua de bende. Jesusen bihotxa. Minbera izugarria orain txortan lezertuari. Imaginatzen dut, oza, gazte izatian onena, zoze ongo dala, bai, oztan, ez da? Bainat, kauza negatibuek txarra izango diez, baina horak, bai. 25 urte bete nituenean, oain 25 auzkat, 25 urte bete nituenean esan nuen, behira. Egin dut, lanean egin nahi nuena, lagun osonak ditut, familia osona, oka, ja lasai, hil naiteke. Gero, 26 urte bete nituen, eta esan nuen, zeatik ostia nintzen hil iaz. Gauzat esango izut, pinganilotik esateia, gure zuzendaia, junin dala, bere lekutik, neharler.